Azkue Fundazioak jakintza librearen bigarren jardunaldiak antolatu ditu. Martxoaren hogeita batetik hogeita irura bitartean, hainbat ekimen antolatu dituzte osagai hauek kontutan hartuta. Internet, Euskara eta jakintza librea sarea pilpilea nomen dago, ez alda ala. Bai, ala, ala nahiko genuke behintzat eta aleginduko gara, ala bihurtzen, ez? Jakintza librearen jardunaldien, bigarren edizio honetan zer da topatu alizango duguna? Bai, ba, aurton, e, igaz be, ma, e, igazko maiatzean egin gendu eta aurten pizkat aurreratu egin dugu, aurtengo edizinuan, sarea e, pilpilean, daukaguz hainbat ikastaro, jakintza librea nola bait e, sustatzeko, eta gero, hogeta lauan, e, izango dugu, ba, ja, jardunaldi potolo bat, ainbat e, ekitaldi desberdi desberdinekin. Uhum. Datorren aste hasten dira ikastaroak, ikastaro bai. hauetan zer ikasial izango da eta nori zuzenduta daude. Bai, begira. E, ikastaroak e, euskaltegiei, euskaltegietako ikasleei zuzenduta dagoz. Ze azkenean, ba e, euskaltegietan eta euskara ikasten dagoz, baina askotan ez dakixe zer dagoen euskaraz interneten edo sarean. Eta guan bueno, horretarako da, eh? bai astelen, eh, datorren asteko astelen, e, eh, aste arte eta asteazkenean azkenean eh, izango ditugu Euskararen etxean, gure egoitzan, eh, gure aretoan eh, ikastaro horrek, eta bertan azalduko da, ba, bueno, ba, zer, zer, zer dagoen, zer software, software dagoen Euskaraz, nola deskargatu aldan, eh, ze baliabide dago ze iztegiz, e, eh, e, blogak, eh, Euskaraz, hori guzti hori, ez, materialak eta pixka bat bilaketak nola egin eta, bueno, nolako bitxikeriak. Non emango dira ikastaro hauek eta zer egin behar da hauetan parte hartzeko? Bueno, ba, izena emon, deitu egin behar da e, Euskararen etxera, behatzi lau, e, lau zero bi, e, sortzi zero, e, sortzi bat e, telefonora, edo bestela e-mailez info abildua azkuefundazioa.org bitartez eta izena emoterik be, be, besterik ez da ez da egin behar. E, gero horretaz e, gain be, beste ikastaro batzu be bagabiz emoten, e, ugarte buruz aria direla eta E, euskerazko Wikipedian e, ba, sarrerak, e egiten ikasteko, eh? eta gainera EPEA irekita dago ja, e, ugarte sarien lanak aurkesteko eta gure uegunean azalpen guztia dagoz, eta atzo bertan e, izan zen, lehenengo ikastaroa deusteko Unibertsitatean eta datoren hastian, martizenean, ogeta abixan izango da e, lehioan, e, eta gero e, apirilaren e, bostean be e, araboko kampusean e, e, zera, ez, e, ango aulari Orduan, hor e, be ikastaroak dagoz, eta gero e, jardunaldi potoloa izango da hogeta lauean. Oida, epe laugurrean daukagun lehenengo itzordua, datorren asteleneko, hogeita bat, hogeita bita, hogeita iruan orida. ikastaroak, ikastaroak. Ba, interneten euskera aztopatu ditzak egun bailia biden berri izateko, eta hogeita lauan egun potoloa zer da egongo dena? Bueno, potoloa, zeinera nola, zarean pipilian eta jatekoaz eh, erlazinua daukalako. Ospatuko... Hori jarri duzu vai, bezala, ez dakitzea osterren ba, izan den. Bueno, ba, erakargarritasun punto bat ere moteko. Ko, e, eta orduan, ba, bueno, ba, egingo dugu, ospatuko dugu e, Deustoko Unibertsitateko Krai liburutegian, Elakuria liburutegian eta hor izango dugu sarean pilpilean, ba lehenengo amaiketako bat naiz eta arratsaldez izan, ba maiketako deitu dotzegu eta hor egongo dira bost aurkezpen, eh, uhum. bost esperientzia azalduko dira eh, modu erakargarrian, petxakutxa sistema hartu dugu, hori da azkenean hogei irudi eh, nolabait azaldu behar dira e, sei minutu tan edo asko jota. Orduan, bueno, ba, ez dira izango rolloak, baizik eta gauza erakargarria eta hori ikusiko dugu, ba, berriketan.info, espe, esperientzia, kaixo maitia, blogari, ideatekako proiektua eta euskal jakintza. E, boste, egitasmo horren e, berri e, aukiko dugu. Eta gero, izango dugu, ba, beste zaiotxo bat, uh -huh. e, emoiguzu edo kontaiguzu zure errezeta, Eta hori izango da World Cafe sistema erabillis. World Cafea da azkenean jenteak Ba nolabait partaidetza areagotzeko. Orduan partaideak eta espero dugu igazbe izan genitun irurogeita mar bat e, lagun edo, ba hor, bataldeka taldeka elkartuko dira eta e, igual e, bost lagun edo ola, talde bakoitzean, Eta gero, jentea aldatu egiten da. Eh? Mm -hmm. Jentea pizkaba nola baitpe e, e, aberazteko edo reflexioa aberazteko. Eta bai da, parte hartzea elburu, eta planteatuko den galdretako bat, ez banago ker, zer egin daiteke gazte en artean jakintza librea sustatzeko, hori da, eh? Hori da bat, beste bat e, izan alda bai bai zer egin daiteken e, euskera normaltzeko edo norm, normalizatzeko sarean, e, e, bueno, nola sortu eduki gehiago euskaraz, bueno, horren inguruan, pixka bat gure helburuen inguruan eta jakiteko be, baita be, ba e, sektoreko edo e, gure arloan mugitzen dan jentearen e, eritzia. Iaizko e, esperientziatik e, ondoriorik edo ateratzen Dusten. Bueno, igaz gauza desberdinak egin gendu zen, e, igaz egin gendu adibidez wiki ipuin bat, baita be ipuin bat izan zen hori bukaera e, gabekoa, gero egin gendu mainguru bat eta beste open space edo blogariekin, eta bueno, gu guztora e, geratu ginen, ze uste gendu ba, partaide aldetik eta, eta be, ba, behar bat e, ikusten zalako edo sentitzen zalako eta horregatik animatu gara horren ere ba, horren inguruan ba, beste jardunatik aldi batzuk eh, antolatzeko eta bukatzeko eta nola ez Euskal Herrian, ba, bueno, egingo dugu ba, pintxoak onegin eh, 2.0 pintxoak eta okay. bueno, horren, horrekin ja festa horrekin bukatuko dugu eh, jardunaldiak. Labur bildu zorduan, hogeita irutiko, hogeita, irutik, batetik barkatu, hogeita irura ikastaroak, euskalterietako Ikastaroa, ikasleentzat, eta hogeita laueko iru itzordu horiek zeintzuk dira? E, bueno, da, zarean pilpilian e, oroa hartuta, lehenengo egingo dugu amaiketakoa, e, arrotzadeko zeiretan, ba, bost esperientzia horrek ezagutzeko, gero, kontaiguzu, zure errezeta, ba, hori, ba, eta jentearen eritzia ezagutzeko World Cafe e, eran, eta bukatzeko ba, onegin 2.0 pintxoak. Mm -hmm. Pintxoak jatera eta ez da joateko, izena emateko bidea berdina da baita? Bai, bai, e, kasu guztietan, ba, edo bertara, Euskararen e, etxera, behatzi lau, e, lau bi, sortzi 0, sortzi bat e, telefonora deituz, edo e-mailez, edo e ba, info abildua azkoefundazioa.org. Jakintza librea bai, baino sarrera? Doan. Oso, no. Ba, eskerrik asko berriro ere gurekin egoteagatik eta urrengo astera arte. Ja, urrengo arte.